Urriaren bostean, Gernika Lumon amabigarren Euskal Jaia ospatuko da. Goizeko 9etan Merkatu Plazan azoka berezia izango da sukalkia eta ardoarekin. 10etatik ordu bi erdietara Merkatu Plazan umeen txokoa. 12etan Piratak taldearen eskutik pregoia izango da. 12etan agurra eta txupina eta Merkurio iturrian kupel zabaltzea eta zagardo eta intxaurrezkaintza eta taloen txosna. Herriko kaleetan zehar Urdaibai kantagunea, Elaialai dantza taldea, Axari dantza taldea, Segundola eta musika eskolarekin Trikitilari kalejira, Gazteak txistulariak, Busturialdeko gaiteroak eta trikitilariak eta Gargantua izango dira. 12etan kale ikuskizuna Merkurion Kukairen topa dantza. Ordu batetan Piratak Herrikirol taldearen eskutik Herrikirolen erakustaldia Artekalen. Ordu bat erdietan Erregelak Merkurio inguruan Elaialai dantza taldearen eskutik. 3etan Herri Baskaria Merkatu Plazan. Ostean kantak eta dantzak Urdaibai kantagunea eta Elaialai dantza taldearen laguntza. Umeen txokoa 3:30tik 7:30etara, 7:30etan Kitxu fanfarrea eta 9:30etan Erromeria Zirkinik Pez taldearekin.